Azken urteetan, imaginetan dut, bai, erropak eta beste modu batekoak eta izango zirela, baina hasikeran hasi zinenean eta hotz horreri aurre egiteko. Gu hasi ginean adibidez, prakak orduntxe sortute banaka batzuk. Zegu bestelanik ibiltzen genduzen leotarduk, mendiko botak, lehenako mendiko botak, narrozko botak, eta gerokunaren gainetik, erropi, amantala, beti ibili izan dugu, amantalak arropa etxen daue beti, gorputze, eta gerokun hemendik goitxik, beti asko, lan asko jertzak, eta 3 puntako mantoi. Zordun ez zegoen, ondazen moruko txamarraik eta anorazik eta neoprenute, ez neoprenute, horre gerokun etorri dizenak. 3 puntako mantoi, gaztik izan eran gerrixan lotute, eta burun bebai askotan ibiltzen gendu zen, pañuelo batzu bebai, baina ise bai bebai, gazti bebai ginen da. Egun batzutan hemendi burutik sartzen gatzun hotza, baina hotza ezin izteko hotza. Erropakin ez goazen, gero, geldike, etorri zinin prakak, gutzako salbazinoi, txalopa salto etxeko, batelea salto etxeko, bai erose postura hemen hartzeko, gutzako prake izan da salbazinoi. Da erropak gerua hobetzen, baina lehengo lani. Lani, leotardu kaltzerdixak eta lanasko goni.